Lehenik eta behin, bertan bildutako, ordezkatzen ditugun indar politikoen izenean, gure elkartasun osoa adierazi nahi diegu Iñigo Cabacas gaztearen senide eta lagunei. Gure herriak, azken hamarkadetan pairatzen duen indarkeria polizia gordinaren azken biktima da Iñigo. Gure herrian normaltasun eta demokrazia egoera bat saihesteko eraikitako salbuespenezko neurri eta neurri errepresiboen egitura osoak justifikaturiko eta babesturiko indarkeria poliziala, alegia. Izan ere, naiz eta instantzia ofizialetatik gertaera eskutatu eta manipulatzeko saiakerak egon, Iñigo Cabacasen heriotza ez da gertaera isolatu bat. Aurreko ostegunean, ertzaintzak Xuban Nafarrete gaztea jipoitu zuen era pasatian. Gazte hau zaintza intentsiboetako unitatean ingresatu behar izan zuten. Ertzainen bortizkeriak eragindako garun isuria zela eta. Astebetera, Iñigo Cabacas gazteak jaso zuen ertzaintzak jaurtiriko pilotaka da. Gaur, bere heriotza jakinarazi den arte, koman egon da. Gertaera lazgarri hauen aurrean, Eusko Alkartasuna, Arala, Alternatiba eta Ezker Abertzaleak honako hausnarketak luzatu nahi ditu. Gure herrian jarduten duten polizia ezberdinek Euskal herritarren aurka indarkeria inolako ardurarik gabe eta era zigorgabean erabiltzea erabat larria deritzogu. Gure iritziz, indarkeria polizialaren erantzuleak ez dira elementu isolatuak. Gure herrian sortu diren bake eta soluzio itxaropenak zapuztu nahi dituen estrategia bati erantzuten dio indarkeria polizialak. Horren adibide da, azken hilabete honetan, polizia ezberdinen indarkeria erakustaldiak. Jazarpen edo errepide kontrolak biderkatu egin direla eta abar. Urtetan zehar, hainbat hildako eta dozenaka zauritu eragin dituzten gerra materialak erabiltzeari behin betiko usteko deia luzatzen diegu indar polizial ezberdinei. Ertzaintzaren arduradun politikoaren, hau da, Rodolfo Ares barne sailburuaren berehalako dimisioa exigitu egiten dugu. Ares da Iñigo Cabacasen heriotzaren erantzule politikoa. Era berean, erabat larria deritzogu gaur-gaurkoz martxoaren 29an Gasteizen eta aurreko ostegunean Bilbon jasotakoen inguruan inolako azalpen ofizialik eman ez izana. Zauritu larri edo hildakoak eragindako azken polizia ekintzetan nahasturiko polizien berehalako ikerketa eta ardurak eskatzea exigitzen dugu. Euskal jendartea nazkaturik dago errepresioan nahasturikoek duten impunitateaz. Azkenik, Iñigo Cabacas gaztearen heriotzari ETB eskainiriko trataera tamalgarria kritikatu nahi dugu. Alberto Zuriok zuzenduriko telebistaren asmo politikoa antzematen dugu bertan. Jasoriko gertaerei larritasuna kendu eta Rodolfo Aresi lan zikina egiteko. Amaitzeko, bertan bilduriko lau indar politikook Iñigo Cabacas gaztearen heriotza salatzeko eta bere senide eta lagunei elkartasuna adierazteko deituko diren ekimen ezberdinei gure atxikimendua adierazi nahi diegu. Era berean, deia luzatzen diegu herritarrei ekimen horietan parte har dezaten.